Ongi etorriak, Izartxoko 10. urteurren honetara, eta hemen aurkeztuko dizuegu pixka bat, zer den, aste honetan zehar, gaurtik hasita, osteguna, urrengo ostegun arte, ikusgai, Urigain Kulturetxean ikusgai izango dugu erakusketa, argazki erakusketa hau. Eta, hemendik etortzen baldin bagera, ibilbide zirkular bat egingo dugu, eta hemen izango da, lehenengo gunea, bertan ikusten dugunez, hasierako urte haiek, proiektua oraindik xumea zenean, 2004, 2005, 2006 eta 2007 urteko argazkiak, ku hauen bidez irudikatu dugu, eta ikusten dugu, koloretsua, guztiz koloretsua, isialdiaren sustengoetako bat kolorea baita. Eta, ikusi egunez, apaindua daukagu guztia. Urrengo urtea, 2008, 2009, 2010, Izarretan sartu ditugu argazki guztiak, Izarra delako Izartxoren ikurra ez, eta hementxe ikus daitezke, orain ja DBH-en dauden ikasleak, txiki-txikiak zirenean, dena jolasen bidez, dena aisialdian egiten ditugun ekintzen bidez, eskia, margoak, pistina, kirolak, pixka denetarik. Eta aurreaka jarraituz, mentxe lunch moduko bat aurkitu daiteke. Indarrak hartzeko, hainbeste argazki hartuta eta ikusita azkenean bat nekatu egiten da. Eta iristen gara ja 2000 gerturatzen ari gara, azken urteetara. 2011 urtera iritsi gara eta hemen ja 2011, 2012, 2013 aurtengoak pixka teknologiaren inguruan, gaur egun aurrak teknologian murgildurik daude eta behatzak hortxe dabiltza jota fuego, izartendoa, izarpada eta izartibia daukagu, eta hemen hildo beretik jarraituz, kirolak, jolasak, txangoak, pixka bat denetarik daukagu, eta gure azkenengo nukleoa edo ikusgai daukagun azkenengo esparru honetan, zazpi ozortzi urtez, zehazki zenbat denbora daramazkigun ez daki gure, baina gure inauterietako eremua, hasieran pirataz atera ginen, gero hipotxez, mexikanoz, gris, bakeroak, Asterix Obelix, futbol amerikano eta piratak. Iaz piratak egin genuen eta aurten berriz ere, asko eguraldi txarraren ondorioz, berriz ere piratekin. Eta, hau azkera baten esan da, eta, animatzen zaituztegu, hemendik osteguna bitartea, etortzea, zabalik izango da astegun osoa, bai 5:00 7:00 arte, eta larun batean ere zabalduko dugu 11:00 ordu batak bitartean. Animatu eta disfrutatu gure ibilbide honetaz. Eskerrik asko azalpenagatik. Iker. Ez da zer, zuei etortzagatik.